Eguerdion astera goaz, umore honezta alain, hainbeste urtetan Santiago plaza, eguerdian berso ez blain. Babesle batzuk lehen izan ziren, aldatu dira nola nahi. Udalak ere jarriko zuen, baina jendea beti zain. Besteri esker izan da, baina zuei eskerrak ere bai. Eguerdion ta ongi etorri, jaso nire lehen kaixoa, ze jendetza ta ze plaza giro, horra luzatuta soa, aurten xelebre xamarri bili, da marijaia gaixoa, txupinazoak jaso duenez, debekuen arazoa, ea lasaiago doan bertso, saioen txupinazoa. Ordu batera heldu gerata, hau da momentu gorena. Parranda baten hasiera edo, parrandaren ondorena. Eguzki eske pasatu dugu, uda berririk gehiena. Ta eguzkia datorrenean, itzalera jende dena. Gure gustoa betetzen zailda, ta bete bedizuena. Eguerdion bildu zarenoi, Santiagoko plazara. Bolbora jarri kartutxoan ta, saioa azbedi ara. Azken batean bertzoa bera, ereia deskarga bat da, ta horregatik tabla bontatik, Jonerentzat besarka da. Azken batean bertzolario, txupineroak baikara. Gaurkoan, ze ekitaldi mota egitea espero duzue? Bueno, saio kago txarteko arrunta eta alba da ona, ez? Normalki hemen izaten da jartzaile batekin, lau bertsolari neko alde horretatik sorpresarik ez da egoten. Sorpresa izan beharko litzake gure bertsoen kalidadea izan beharko litzake. Eta aurreko urtetan ere egon zarete batzuek hemen, aste nagusian, zen nolako harrera izaten du jenteak? Bai, esan guretzako aski plaza polita eta berezia, eta urtean zehar markatu edo esan nuken uste aste nagusiak urte batzu badira ez dakit zehazki behar bada norbaiteko eto jakingo du, baina hogei edo baino gehiago saioa egiten dela hemen, tradizio bat hartua du eta jendea bada esan nuke egunero biltzen den jende bat, nik plazaia bete xamartua gogoratzen dut beti eta oso plaza polita da bersotarako. Hemen eguerdian ohitura hartu dauka jendeak etortzeko eta 8 berso saio uste dut izaten direla lehen egunetik hasita azkenen arte, eta esan bersoak Bilbon eta Bilboko festetan duen lekua guretzate privilegio bat da. Eta aste nagusitara, bertxotan ez ezik, juergan ere etorriko zaet, ez da, ze espero duzue oingo egunetan egitea? Ba, nik aurten behintzat jai, ez dut uste aurten hortan ibiliko nahi zenik. Beste batzutan aitzaki polita izaten da, bertxotara etorri egoretik, eta bueno, gero azkaldu, gero zerbait hartu, eta luzatu, baina aurten uste dut txintxo ibiliko nahi zela. Eta Jone Artolarekin gertatu denaren ze iritzi daukazue? Bueno, Urkijo festazalea dala dirudi, parrandazalea ez, baina festazalea bai, eta azalpen askorik eman beharrik ez dago, ez? Animoak Joneri, atzokoa
gauza asko jakin gabe, baina badirudi azkenean nahiko konponbide ona izan zala, eta beste tipo horri joan dadila Espainiara, ez? Espainola bada, joan dadila Espainiara. Eta ze asmo daukazu egingo aste nagusian egiteko? Badago ekitaldiren bat hola nahi ez zuten egin, o bereziki joateko asmoa daukazuena? Ezagit, batzutan norberak izaten ditu asmoak eta, baina askotan hitza emandako lekura etortzen gara eta horren jiran behar bada eguna antolatzen dugu, momentuko asmoa da eguerdiko saio hau egitea, alden ongien egitea, eta bihar ere bada berso poteo, triki poteoa edo, eta justu etorri beharra gertatu zait, nik kasu hortan bihar etorriko naiz, eta behar bada parrandarako aprobetxatuko dute gero, baina neuk pentsatuta baino, azkenean iritsitako proposamenei baiezko bat eman, eta holaxe sortzen dira gure planak, eta hori da printzipioz daukadan asmoa behintzat. Eta hori galdera bat pixkat imaginazioa botatzeko. Ze uste duzu daukala marijaiak gonape azpian? Nik uste dut mugitzen duen norbait, ezta? Eta beste hor? Hola, zerbait... Ez da baina azken aldiko berriak ikustea bildur naiz beste Espainiako delegaturen baden eskua igual zerbait estutzen edo izango duen, baina espero dut ez duela izango. Eta beste hola, bertso bat botateko asmori baukazue gaur gutzako, gure ikusentzulentzako, aste nagusiarekin zer ikusi daukana? Ontxe, bertan? Ez guk asmorik, ez? Baina pixkate alegin duz? Ez haringo du, puntuke osatuko du bat. Marijaiak zerrote daukago napean, nik erantzungo dizut hurrengo batean. Eta zu egon hor zaientzun bitartean. ezingo dugu jakin domek artean. Zuek Kaskagorriko bi konpartxero zarete. Ja, zuen azken urteak dira, azken urtea edo 10 urteko zaretzen Kaskagorri lanean. Eta denetarik pasatu zaizu. Txosnak kendu dizuete, jendez plaza, jendez bereta zegoela panelak jauze zaizkizue. Eta horten torretara zaizu. Torretan eta dagoela oso beti, torretari beti. Guri suertatu jaku, desgrazia franko, aurten gengo zanean, egiteko salto, txosna ondo prestatuta barru eta kanpo, pero egi gengo zangu jaietarako, pero egi gengo gu jaietarako. Asko ikusi dugu, gu biok gerizan, eta gu biok bizitzan, eta aurten guztean, nonbait komen izan, naizta portatu geran, despistatu kisan, uoldena etzan gure kulpa izan, uoldena etzan gure kulpa izan. Euskal Herritik brigadista gisa Palestinara joan zara, eta lehen protestara jaitsi eta atxilo hartu zituzte. Euskal Herritik Palestinara borondate honez joan da, protesta batzen parte hartzeko han egokitu zen txanda. Israeldarrak eta Mossada, egurraren propaganda, mila alditan irakurria Israeldarren demanda, baina barrutik ezagutzea trago garratza izan da.
larai, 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 tragora